Ez da Euskal Herrian egindako lehenengo garagardoa, baina bada herritarren parte hartzea handiena izan duena. Edo hori behintzat esaten dute garagardoa egin dutenek. Orain olartuko dugu zergatik. Errezeta honek dauko Euskal Herriko jende askon parte hartzea, batez be tabernariena, baina ez bakarrik hemengoena, baita atzerrian da zen Euskal Etxiena bebai. Inkesta bat egin dezu leku horietan. Hori da, inkesta bat egin dugu, euren konsensua, danen euren iritziak izateko, eta hortik Euskal garagardoa izango dana, danon garagardoa izango dana ateratzeko. Zein aterako dezu? Zerbe. Ezaguna egiten zaizue? Bai, entzun dut, probauta daukot behin gainera, bai. Probauta daukot, bai. Bosua dau. Bai. Sekretua, poliki bota, eta bizkaterain, eta... Orain aparra. Harina eta gozua eta erreza erateko. Zuek zeskatu dezu, Ni ardoa. Bidia pasatuko dezu azkenean? Bueno, putxo bat. Oso goxua dago. Gari puntu hori... Bai, hori inkestatik atera zen. Jende gehienak eskatzen zauen garagarra, baina bai zauen kopuru nahiko garrantzitsu bat esaten zauena garia izateko. Eta orduan, badauko 10 bat garia, eta horrek suabetzen da, asko ematen dotzak bai koloria eta baita zapore berezi hau. Guazi ginen etxean itzen, eta jarraitzen dugu etxean itzen. Baina hori komerzializatzeko paso behar ditu kontrol pila bat. Orduan, erabaki genuna da, gu sartu aurretik olako inbertsio handi baten, esan, guazen probatzera, eta benetan hemendik irten daitzeken zerbait, eta aurrera dago, igual, guia gure fabrika sortu. Orduan, nola bai nahi genuna zan 100% euskalduna izatia, ibili ginen euskal produktorietan, ekoiztailietan galdezka. Eta, sortu zen aukera UBG-ekin Gasteizen itxeko. Aitor, binotekare nagusia zara, ze musatzen da garagardoa? Bai, oso ondo, ez? Nik uste dut aseptazio aldekik eta gero gainera herrikoa izen da, nik uste dut harrera oso ona izan dela. Garagardo zarea zara? Pixka bat bai. Errealeko sponsor bezala, kendu beste bat, eta hemengoa jarri? 14 eta zerbe, ez? En plan, 14 kamiseta baterako eta zerbe beste kamiseta baterako. Doain ikutsi dugu ideian. Garestia iruditu zaizue, ze prezio azkenean bita, erdi? Bueno, zerbeza berezi bat da, eta normalia baina ondizago bada, así que nik uste dut presio aldetik presio gokisa daukola, bai. Hemengo garagardoa euskaldunontzat egindakoa, eta gainea? Goxoa, zuengatik mutilak. Arrasatetik, Marta Elbira, Euskal Herria zuzenean.